Ikusla, hola, hori da, esango dizuegu, a ver, hemen zaudetenak, hemen zaudetenak. Hoi da, bai, zuen laua. Vale, hasiko gara hemendik. Gero ere, errepikapena guen gogoatu gutxi gora bera nun zaudeten, hemendik hasiko gara. Bat ikusien, hau zabaltza. Zer esaten, guen, hau zabaltza, azte maldikatzen den, guztiak egiten, hoi dana ateraiko da. Da gero, eskolan edo etxean, bideo ikusten dutenean zuen pentsatu zuen lagunak, zuen guraso, gainona lagunak, internetean, ikusten zaituztetela hemen hola. Eta gaur egun ordea, baldakitu ezen batek ikasten duzuen euskera. Ea, pasa beste aldea. Zuere bai, eunek ikasten duzu euskera. Zo